Eskerrik asko, bueno, egun ondenai, nahi, eta e, eskertu nahi nun gaurko plaza honetan bat arte hau eskaintzeagatik, agatik, e, baina bueno, guri, oroar e, mugimendu feministatik, ba, buru jabetzan inguru nitxe nahi osnarketa, eta proposamenei bat arte hau e, eskaintzeagatik, Eta esan nahiko nuke azkeneko hiru honetan, hola, ondoezik, egon nahi zela, orduan, ez du laldi, bat sartzen baza bat arte hartu beharko dure karamelo bat eta espero dote ba ez eragitea nire hitz hartzen baina bueno jakinen gainen ontzatze zen ba pixkoat ba ez tarri hartu da ta ta hoixe. Bueno gaurko e, ingurun izenburua da e, nola indartu burujabetza prozesua Tanik gaur e, kontatuko dutena edo partekatuko dutena badak gogo eta kolektibo batetan sortutako ideia multzoa, e, gogo eta proposamen eta izan nahi dona praktika multzo bat ere. Baina egia da, e, buru jabetza e, gorpuztu beharreko e, prozesu bat ere badela, gure eguneroko tasunean, eta askotan teoriatik praktikarako salto hori da e, ba, guretzat buru jabetza prozesua indartzeko lehen pausu garrantzitsuenetako bat, hau da, teoria eta praktika horrekatzea eta, eta uztartzea. Eta nik batez ere, ba, galderan lehenengo hitz e, hortan e, jarriko dut arreta, eta da nola, nola indartu buru jabetza prozesua. Eta zait en, nola indartu hortan, bai, ikuspegi feminista batetik, ...proposatzen aigan e, ikusteko erak jada aukerak eskaintzen dizkigula... ...prozesu hau indartzeko. Segidan e, aipatuko ditzaten e, elementuen bitartez. Baina buru jabetza prozesuez e, itzaiteko ordun oain eta hemen... ...interesgarria da edo guretzat abia puntua bada... ...aztertzea zein den zorua, ze zoruren baitan goazen proposamenak e, proposatzen edo e, lantzen. Eta da, gaur e, orain eta hemen, gure familitan, gure etxetan, lantokitan, e, nola ida eragiten, nola eragiten, bai, tau, bai kapitalismoa edo neoliberalismoa, edo patriarkatu, edo beste erabatea esan da. E, gaur egun nola izaizkigute eragiten prekarietatea, gaixotasunak, etxe kaleratzeak, alokairun igoerak, herrialdetako e, mugak hilerri itxolarri bilakatzea edo justizia ez adierazten duten epaiak, hau da alde batetik ze bizimodu aidan nagusitzen gure jendartean ta ze bizimoduetatik goaz iku, e, eraikitzen buru jabetzaren helburu e, hori, baino aldiberen prozesu hori, eta beste alde batetik, ze sentipen haide, daude gure jendartean nagusi dienak gertatzen aiden den guzi horren aurren. Asaldura edo indignazioa, etxipena, amorrua, e, tristura, ziurgabetasuna, hau da, e, sentitzen aigan guzti horrek indartzen nahi da buru jabetzan behar izan bat gure jendartean, edo ez. Bai, baina hau da, zein da e, gaur gaurkoz gure jendartean da on sentipena, bai individuala zein kolektiboa, eta ze bizimodu haidien e, nagusitzen, eta Horri lotuta da non et, nola eta nondik hitzeiten nahi gaburu jabetzaz askotan gure bizitzan gaineko kontrola ere ez dugunean. Bai, hau da, gure burun, buru jabe gure egunerokotasunean erabakik hartzeko edo ez. Hau da, e, eta horren arabera nola iga eraikitzen. E, ikuspegi hori, praktika multzo hori, prozesu, prozesu horri ez, eta nik uste galdera hoin edo errealitate hori haintzat hartuta eta batez ere ziurgabetasunarena nik uste dut badela gaur egungo jendarten e, eta eraldaketa amets dugun e, kolektibo zein orbanakook ok, e, sentitzen dugun ba, lurzorua ez da hola ziurra eta arrakalatutako lurzoru baten mugitzea edo dantzatzea dagokiula. E, o, guzi horren aurren ba, ba gaude ariketa etengabe baten ba, buru jabetza nolabait berpentsatzeko eta buru ez, e, ba, garatzen guazen proposamen politikoak ere ba, norbera gure ere muti garatzen joan behar dugunak baino aldiberen nolabait bide beraren parte parte dien gogoetak e, izan behar du eta gure ustez hori da beste elementu bat indartzen dona buru jabetza pro, e, prozesua, ez? galderari erantzunez, eta da, e, askotariko sektoreetan, askotariko eremuetan e, buru jabetzari esleitzen dizkiogun ezaugarri, e, ikus molde, guztioik haintzat hartzea eta sentitzea guztioikin zela osatzen bide komun bat. Eta hori da, E, gure ustez prozesuan indartzeko baliodon ikuspegi bat edo e, kontuan hartzeko elementu bat. Baina zein da, hogeita e, bat garremen den bizi dugun errealitatea. Eta as, aipatu ditu ja elementu batzuk, baina segidan aipatuko ditu guretzat feminismotik ere, gaur egungo testu inguru ekonomiko, e, sozial eta politikoan interesgarriak dien e, iruzpalau elementu ondotik horren aurrean proposamen politikoa dela buru jabetza feministarena ulertu alizateko baliagarrik dienak. Eta bueno, bai handa bai hemen esaten aiga aldaketa aroa bizi dugula, ez askotariko aldaketak e, ba, ezaugarritzen duela gure jendartea, Eta hor batez ere bi azpimarratuko ginuzke. Alde batetik Euskal Herrian, ba, Euskal Herrin bizitzen aigan egoera politikoa eta bakegin zan eman dien urratxek irutzen zaigu indartzen dutela buru jabetza prozesua, aukera berrik irikitzen dielako, ezberdinen arteko e, adostasunak lortzeko ere, ze buru jabetza prozesu bat Adostas desadostasunetan kontzientzia jar, jartzea bada, baino bada ere adostasunak aurkitzeko etengabeko ariketa bat. Eta zentzu hortan, ba egoera politikoan emandien bakegintzan emandien urratsak ba ezinbesteko oinarri badie eta bigarren bigarren elementu bat bada, bueno, ba eta hau zuek asko ze sindikatu bezala, bueno, garatzen dituzue analisiak eta ez, bada, bueno, ba nolabait, ba fantasia kapitalista e, ongizatearekin, ez, ongizatearen promesa hori, ba nolabait ja limurtzen e, aidela eta bai aurrera bidean edo berdintasuna zein ongizatean, ez, e, promesa hoik, ba, abailtzen, erortzen, erortzen aidiela, Eta kapitalismoak eskaintzen dola ba, gutxi batzuentzako lekue eh, gure jendarte hontan. Eta horrik eitxu behar tzaio, ba, gaur egungo testu ingurun, ba, hainbat joera indartzen nahi diela, eta joera da autoritarismoarena, militarizazioana, arrazismoarena, e, konservadurismoarena, eta elementu guztioik e, kontutan, kontutan hartu behar die, baino baina bai irutza zaigu, buruia, e, buruia premia areagotzen dela testu ingurua hain larri, eh? non e, buru jabetza lortzen balin badu lotzea justizia sozialarekin eta ongizatearekin hori bada indargune bat e, prozesu ontan e, indartzen, e, indartu lezakeena. Eta gaur egun, ba, lau, lau moduetara edo zea idagertatzen, ez? Ba, ba, e, nola baita ongizate, estatuaren apurroiek, barne, e, haintzat hartzen zituzten instituzioiek erortzen nahi diela, ados, baina nola da hori gertatzen. Eta guri bai irutzen zaigu alde batetik daude, bueno, ba, murrizketak, neurri, neurri, nola baita erritarron oinarrizko eskubideetan atzerakagoaz, bai pentsioen erreforma, lanana, lan, nazioarteko e, tratatuk, ez, hau da, erritarroi e, gure gaitasunetan, ba, atzera pausoak eragiten aizaizkiguten neurrik ditugu. Beste alde batetik, e, kapitala bizitzaren gero eta dimentsio gehiago moneta, merkantilizatzen nahi da, prezioa jartzen aizaio zaio gaur egun sabelei, prezioa jartzen aiga gaur egun zartzaro duinei, eta prezioa jartzen nahi ga, gure ibaiei, gure errekei, gure errekurtso naturalei. Bai, ordun guzi horrek eragiten do, ba, gaur egun gero eta erritar gehiok, ba, oinarrizko e, baliabideak edo bizibideak eskuratzeko ba, zailtasunak areagotzen ari dela. Hau da ikusten da, nola kapitalismoa aida zabaltzen, e, nola bai dimentsioa ba, merkantilizatzen deitzen zaion. Hau da, dena transakzio ekonomikoan bitartez e, ba, bideratzen. Eta beste alde batetik, ba, ikusten egin nola, gero eremu geografiko zabalenetara zabaltzen nahi den. Hau da, gaur egun Euskal Herrian zenbat erabaki baldintzatzen die bertako politika edo instituzioetatik. Hau da, nola bait, e, eta hemen batez ere eta ikusteko da, ze eragin eukiko duen, baino bai e, merkataritza eta inbersioen arteko itun horiek, ba, nolabait espropiatzen aizaiu erabaki almena, erritarroi eta, eta bertako instituzioei, eta nolabait ba, eremu geografikoan zabaltzen aida da e, kapitala eta aldiz guk gerota almen gutxio du erabakik hartzeko eta ikusteko da hot edo Zak zer eragin edukiko don euskal jendarten. Baino ikusten du adibidez, orain dela 20 urte abiaialan ezarritako itunek zer eduki duen bertako jendartean, ez? Ta bai aiga feminismotik ere eta beste e, jakintza eta borroka esparru ezberdinetatik ikusten bertan ze estrategia joan dien garatzen. Ze guk ere hemendik urte jaso beharko du, du ez? Horri aurreiteko e, estrategiak eta e, proposamen ezberdinek. Hirugarren elementu bat bada e, nolabait bizitzak sostengatzeko ardura gaur egun e, bueno, beti feminizatua eon da da emakumeok indu lan bat izan da nagusiki, baino gaur egun ere ba, familietan jartzen da ardura hori eta konkretuki e, emakume emakumeongan eta horri lotzen zaio sektore hoiek e, merkantilizatu dienen, hau, e, hau da enplegu bilakatu dienen, ez nola ba, jendartean ez dauken rekonozimendu sozial hori ere ez dauke enpleguratzen denen. Eta hor, adibide argi bat da, ba, erresidentzietako e, langileen baldintzak, eta hor, emakumeek e, eta e, sustatuta eta baita e, bueno eta kasu hontan ba e, zuek ere ba lan handi bat induzue, nolabait eremu hoiek ere politizatzen eta eremu hoiek ere, muoik ere e, borroka hau da bizitzaren dimentsio hori ere dimentsio pribatua e, bizitzaren sostengarritasunakin lotua da hon hori ere politizatzen eta hortik ere ba e, ba, nolabait buru jabetza harik eta hoiek e, e, egituratzen. Eta azken elementu bat, bada e, prekarietatea, e, prekarietatea zoain arte itzein askotan enpleguari, enpleguari lotuta, ez? Enple, e, lan prekarioak, enplegu prekarioak, baina hoia e, itzeiten nahi ga, e, oro, oroar esango nuke, ba e, eraldaketan e, gauden ba subjektu askotarikok ja hitze itenaiga ba nahi gala bizi ja ez dela lan prekario badaukete baizik etaia gure bizitzak ere prekarietatea dutela dutela oinarri eta eta ezaugarri ordun elementu guztiok talkan jartzen duena da benetan gure bizitzak daudela arriskuan herritarron bizitzak daudela jo puntun Eta horregatik esat e, feminismotik eta ekonomia feministatik askotan azpimarratzeu. Eske gaur egun deman edo jokoan da ona da bizitza eta kapitalaren arteko gatazka. Eta aistin aipatutako elementu guztioik aintzat hartuta iritsi gaitezke eta beste elementu pile bat ere ziotenak aipatu iritsi gaitezke ondorio estatzea bizitza eta kapitalaren arteko gatazka dela biziduna hiendarten orduan, hori ala izanik nondik eraikiko ditugu buru jabetza prozesuak. Eta, eta hor bada e, buru jabetza feministaren proposamenean ikusten dugun, lehenengo ikuspegi, ikuspegi hau da nondik goaz e, eraiki behar ditugu, hau da... E, garrantzitsuk die eta ezinbestekoak die ba, enpleguaren esplotazioari lotutako e, aferak edo proposamenak, e, borrokak planteatzea. baino ez soilik hori, ez? Hau da, horregatik guretzat bai erresistentziak, bai burujabetza prozesuak eraiki behar ditugu bizitzaren dimentsio ezberdinetatik. Eta hor guretzat adibide bat botatzearen da martxoa greba. Martxoa greba planteatu zen bizitzak dituen hainbat dimentsioetan, ez soilik e, enpleguan edo eremu produktiboan, baizik eta baita ere er, eremu erreproduktiboan, baita ere gure konsumo ohituretan. Ez eta nikuzte dut greba grebakin mai gaineratu nahi izan ginu nolabait problematizatzea bizitza eta kapitalaren arteko gatazka hor gatazka horrek dimentsio hainbat dimentsio dituela eta ikustea bizitzaren hau da gure egunerokotasunean ditugun e, ditugun eh ditugun harremanetatik ditugun mugimenduetatik parte hartzen dugun hainbat espazioetatik planteatu genitzazke laborrokak. Eta horrek, aukerak irikitzen dizkiu, bai borrokarako, bai alternatibak eraikitzeko, eta baita ere buru jabetza prozesuan ikusteko gure eguneroko garrantzia daukela. Hau da, buru jabetza ez dela egoera bat ideala, ez askotan, e urteetan, ba, Euskal Herrin, ba, lema asko egon diez, baina, bueno, lemetako bat bai izan da, Euskal Herriak buru jabetza behar du, adibidez. Taz, zesa nahi do horrek. Ez, hau da, Euskal Herria sujetu soil eta bakar bat bezala, hau da, aitortza e, juri, administratibo bat, instituzional bat, da soilik nahi duguna. Edo buru ere lotzen du ongizatearekin, lotzen du bizitzearekin, Eta horren bestez, plan, nolabait joan behar dugu proposatzen, hau da, bizitzatik antolatu behar dugu, bai erresistentzia eta bai e, alternatibak. Eta horrek, gure ustez, alde batetik ikuspegi horrek edo hola ikustek e, albidetzen diu, denak herritar guzik izan sujetu politikoak, eukidezak egula eragiteko almena buruia prozesu askotarikoen baitan. Hau da, txapel baitan asko eta askotarikoak izaten algala, bai? Ez bakarrik instituzioetan parte hartzen dutenak, die sujetu politikoak, edo ez bakarrik e, sindikatu batean, edo ez bakarrik talde feminista batean militatzen duenak, Hau da, e, nire ama izan datzeke bere etxen, bere lantokin, bere errin, bere auzo elkarten, e, izan datiak ez sujetu agente bat non eragin dezakeen ikuspegi hortatik. Beste alde batetik ikuspegi honek eragiten dona da, ba, bizitzako espazio eta dimentsio guztik bilakatzen diela e, borrokarako, erresistentziarako, eraikitzeko eremu, izan espazio kolektiboak, intimoak, fabrikak, etxek, gurasotasunak, maitasun harremanak, bai? Bada, denari eragiten diola, eta horri lotuta guretzat bada e, bizitzaren, eta askotan e, or, bizitzaren aldeko apustu bat, da e, feminismotik, eta hoain beste hainbat ere muetatik ere, zato, bizitza jarri behar du zentroan. Bizitzei eman behar du garrantzie, Ta hori teorikoki ez, ba, paperak dena eusten do, baina gero praktikan, ba, joan behar du pixkanaka hori hori gorpuzten da, hori da erronka bat, hori da erronka bat duna mugimenduok oro hau da kapitalaren zentralitatea alde batea eta bizitzak, eta herritarron beharrak eukibar du egarrantzia. Ta gure ustez, ibilbide hortan, ba pausu garrantzitsu bat bada e, ba bizitza aldarrikatzea baino bizitza ongi bizitzea edo bizitza duina edo ez eh sinonimo asko edukitzake baino bizitza duinen mugen ingurun posizio sozial bat hartzea ta hau zer da ba bai gure egunerokotasunetik gure eh ekintza txikietatik, hau da, bizitzak mugak ditu, buru jabetzak ere mugak baditxo. Eta adibide bate jartzea, re, Nik egunero konsumitzen balin badot, kostarrikatik zuzenen etorritako pina bat. Eta etxen balin baditxo tiru telebista. Eta balin badot nik kotxean, ere bikote kotxea, beste kotxean, bai? E, bizitz dena kongi bizigatxe zen posible da, ez? Eta hori da, e, muga posizioak hartzek, esan nahi du, erabaki batzuk hartzea, ze bestela, gelitxu oso, oso politxe bat, bizitzan alde gaude oso, wow. ez? Baina hori ere bai bada, posizioak hartzek esan nahi du, eta hor badaude, bada, bi galdera edo itxendienak, e, ba, puntu hontan, Tadiez, Amaia perede de Orozko kaskotan planteatzen doez, posizio sozial bat, edo erabaki batzuk, hartzea denak obekibizigatzen, e, bada alde batetik aldetzea unibertsaltasunaren ideia. Eta da, denak kotxe bat izan dezakeu, eta horrek aukera ematen do, denak e, ongi bizitzeko, edo mobil bat eukidezakeu denak eta herritar guztik, osa empatia harik eta bat ere bada, pozizio sozial bat hartzearena, eta baita ere bada, eta hor kontraesan pila bat ditu, nire, nire egunerokotasunetik asita, baina azkenen buru jabetza epentsatzea, eta harik eta da kostanteki gure kontraesanekin topatzeko bide bat. <laughs> Ez, eta hor bueno bueno, babadao, ba, galdera hoik ez eh, inberditula eh, bai personalki zein kolektiboki, hau da ongi bizitzea denak ongi bizitzeko eta hortarako gure oinarrizko beharrak e, eh, zeintzuk die eta hor adostasunek topatzea oso zaie da, guk bilgune feministan ariketa hoi askotan indu zein die guretzat oinarrizko beharrak denak ongi bizigatzen eta ez da adostasunik Ez dago adostasunik ze batentzat interneta etxen eukitzea eta wifia eukitzea oinarrizko behar bada gaur egun martxan jarraitu dezaun eta beste batentzat behar bada, ez? Eta bai? baina denak euki dezakeu etxen e, wifi edo planteatu behar da e, interneterako sarbidea izan dadin gaur egun ikusita komunikaziorako ze garrantzia dauken e, politika publikoek haintzat hartu behar dute, bueno, adibide bat da, eh? baina, bueno, galdera, e, galdera hori, eta batez ere garrantzi hori, ba, ez dela jupia, de, ongi bizitza izik, eta badela gure egunerokotasunen ba, e, ardurak, e, ardurak hartzea. Eta gero, buru jabetzak mugak ere badi itxonen esaten dugunen, adibidez hor, biztakoa da, ba, muga errekurtso naturalei lotutakoa hau da, e, gu aiga e, planteatzen prozesu bat e, gure herrin, eta e, aldi beren, ba, ikusten aiga nola gure errekurtso naturalak ere, ba, muga bat baduen, planetak, mu, eta horreko feminismoan, eta ez, e, mugimendu ekologistan, eta behin da berriz planteatzen nahi da. Hau da, honek, ez badu zaintzen amaiera bat ere bado, errekurtsoek orduan, guzti hori nolagoa zen integratzen, Esoik teorikoki, esoik e, ikuspegi aldeti, baizik eta gure egunerokotasunean garrantzia, garrantzia jarriz. Ta beste elementu bat e, buruia betza feministan e, ba, ba, kontutan hartzen duguna edo iruditza zailuna indartu lezakela ere e, buruia betza prozesu e, kolektibo bat da ezabaida soziala sustatzea askotarikoen artean, eta gaur hemen itxena ariketa hau, e, de bai, ba beste espazio, ez, aliantzetarako elkargunetan ditugun espazioetan adiz, alternatiben herria. Izan da, guretzat ere, buru prozesu baten, ariketa bat. Ariketa bat, ezaugarritzeko, ikusteko, alternatibak ezagutzeko, ezagutarazteko, eta baita ere aldarrikapen berrik identifikatzen, identifikatzen joateko horregatik eh buruilabetsa bueno historikoki ba aldarrikatu aldarrikatu den zerbait da baina egun eta buruilabetsa eh feminismotik e, planteatzen dugunen bai ikusteu badela prozesu bat nolabait dela prozesu bat eh e, edo subirautzaren ideia bat ba e, politikoa baina baita ere bada soziala bai bada soziala Eta nik irudikatze da armiar masare bat bezala. Bai da armiar masare bat eta sare hori horren e, txapela edo sare hori da buruia betza, prozesu kolektibo bat, baina horren baitan gaude armiar ma, txinurri, prozesu, ez eta guztik gai importantek. Eta hor beste elementu bat da ez maiakatzearena ez baiak atzearena, ba, gan prozesu ez berdinek. Denak ikustea, eta hoi da, asieran esan duten, empatia ariketa bat ere bada, hau da, eta ondokoa, eta ingurukoa, aitortzeko ariketa bat ere bada buru jabetzarena. Ez pentsatzea, jo, eske buru jabetza feministan proposamena, eta gu itxen aigana da, hobena, eta bestek ez duea intzatartzen buru jabetza, e, soik daude prozesu e, politikoan edo prozesu instituzionalean. Baina bueno, hori ere behar da. Ordun bakoitzak gure leku edu, ez? Baino ikustea begirunetik eta eta hori, horregatik esateunen dela prozesu hau da propioa mugimendua, kolektibok, inber duguna, baina baita ere bada kolektiboa eta hor landu behar du elkarrekiko begirune begirune hori. Ordun buru jabetzak argi da, ez dio lasoik erreferentzia eiten lurraldeari, egitura administratibo politiko bat buru askia edo soberanoa subiragoa aukitzeari, eukitzeari, iten dio ere erreferentzi e, ba, e, nolabait gure gorputzetatik igarotzen da e, buru jabetza ere. Hau da, e, eta zentzu hortan nik uste dut, ba, jeinekin godonek arpena ere, hau da, gure gorputzak e, badi ere urteetan, gure gorputzetan bada urtetako memoria. Gure gorputza memoria bizi bada, gure gorputzetan. Eta gure gorputza, gure eguneroko praktikak ere badie nolabait deseraiki behar ditugun. Gorputz batzuk, gorputz materia bat, eta ohitura batzuk ere bai, nola ikusten dugun bestea edo ez, eta hor, ba, gure gorputzen dekolonizazioa, eta jeinek itzein godo, pentsatzen dut, hortaz gehiago, bada buru jabetza prozesu honetan inbehar dugun eta individual, zein kolektibo bat ere. E, bada ere, e, guretzat buru jabe izatea, bada gure harreman seksua afektiboetan jabe izatea, bada gatazka e, e, gatazken konponbiderako ekinbideak martxan jartzea ere bada, eta zentzu hortan ba, bakegintzan e, ba, presoen etxeratzea, e, memoria osatze prozesuak abiaratzea, herri egon eondien indarkeria guztika itortzea eta horri bide emateko prozesuak martxan jartzea ere badie buru jabetza prozesuaren baitan e, kontutan hartu beharreko ekin bideak. Edo herritar e, guztik elikadura osasuntxu bat izateko aukera izatea ere bada buru jabetza prozesuan elementu eta osagaietako bat. Horregatik esateu paraleloki armi armazare hortan, paraleloki joan behar duela prozesu sozialak, prozesu ekonomikoak eta prozesu politiko ugari. Eta denak elkarrekin joan behar Hau da, e, adibide bat jartzearen, ba, prozesu soziala, ba, adibidez erabakitzeko eskubidearen aldeko, e, ba, nola baita aldarria, mugimendua, prozesu sozial bat badao martxan, hori beharrezkoa da, baina baita ere beharrezkoa da adibidez prozesu ekonomiko e, e, edo proposamen ekonomikoa garatzen joatea buru jabetza horren biden, eta horra adibidez, ba, fiskalitateari lotuta, ba, hor urratsak eman litzezke buru biden, eta baita ere, ba, esateunen, prozesu politiko-instituzionalak behar diela, ba horre ere, ba bai parlamentuetatik, bai e, itxe nahi dien edo hartu litzezken neurrik ere, ba interesgarrik, interesgarrik die, eskerrik asko. Horregatik, bueno, e, hau da, hola ulertzek gure ustez osatzen do eta indartzen do, e, buru jabetza prozesu hau da ikustea, e, prozesu paraleloak diela eta denak diela beharrezkoak. Eta um, bukatzen joateko, bos minutu dauzketela, e, beste bi elementu e, interesgarrik dienak edo beharrezkoa dienak gure ustez buru jabetza prozesua eraikitzeko e, ordun. Eta da, ze herritartasun e, eredu, zer da guretzat herritarrizatea, ze herritarrek, herritarrok, parte hartzen nahi nahi dugu parte hartzea prozesu hauetan, zein gaude eta zein ez daude, bai? Eta zentzu hortan, ba, bai iruditzen zaigu, ba, em, nola baita enplegua oinarri e, onarri duen erritartasunerako, baliabidetarako eta eskubidetarako sarbide horrek oso mugatua dela gaur egun. Hau da, e, oso mugatua dela eta horra diez atzerritarren lege bat dago non hemen herritarrak mailakatzen dien. E, gaur egun badago adiez langabezirako aukera zenek zenek do, hau da enplegu arautu bat izan baldin badozo uki dezakezo olako laguntza bat, bestela ez daukezo laguntzarik, nahi du bestelako oinarrizko eh, minimo batzuk albidetza da zein herritar da gure korpusean gure iruditegian. Bueno, eta hor eh, bai irutzen zaio eh, adibide bat eh, botatzatik o proposamen bat ba gaur irutzen zaigu asmatu behar dugula eskubideen sujetu titular eredu berri bat eta gaur egun dago familia nuklearra bai edo norbanako autosuficientea. <laughs> ez ez da, o, bi aukera hoik ez, eta eskubide dun, onura dun, soik izan zaitezke, ba, bi zea hoitan. Ta bai irutzen zaitu, ta jaba daude proposamenak, baino, ba, pixkanaka, e, eraikitzen aigan prozesu ontan, adiskidetasunaren aitorpen instituzional bat proposatu genezake, adibidez. E, Bueno, ba, hoi die, ba, galdera batzuk ez, eta erritartasunaren igurun feminismotik ere asko ez baian jarri da. Hau da, gaur egun ezagutzen dugun e, eredua, oinarritu da, ba, gizon, e, ez, bende baldeko gizon, tal, tal, tal. Orduan, bestelako erritartasun eredu bat ere beharko luke herri hontan buru jabetza prozesua zitzeiten nahi ganen, meintzat aintzat hartzea, eta... <coughs> Azkenik, esango eh, nuke buru prozesua badela ere politikoaren mugak zabaldu behar dituen prozesu bat, eta eh, hau da, boteretze prozesu bat bada, erritarren boteretze prozesu bat bada buru jabetzarena, e, baina horrek eskatzen dio ere boterea berpentsatzea, hau da, boterea zer da, boterea dasoik, e, da soik instituzionala, oda botere kuota balortzeagoaz, edo botereari, e, e, guretzat botereak baditxo, behintzat beste bidimentxio, e, boterea ere mu publikoan dao, boterea ere mu privatuan dao, eta ere mu intimoan ere badao. Orduan, boteretze prozesu bat baldin bada, Beitzat, iru ere oitan sustatu barko genituzke, olako e, eh, indartze, herritarron indartze, indartze prozesuak. Eta, zango eh, nuke, boteretze prozesu bat denenien, batzuen, behar bada instituzio batzuen, sujetu batzuen, desboteretze prozesu bat ere izan behar duela. Ze bestela, batzuk nekez boteretuko ga. Ordun hori ere, eh, ba, haintzat hartzeko, E, ba, aldagai bat ere bada, eta azkenik e, esango nuke eta bukatzeko ba, buru lotu behar dugula e, eta buru indarrak metatzeko, gehiago izateko e, bide hontan lotu behar dugula ongizatearekin, ongibizitzarekin, justizia sozialarekin, eta beste alde batetik, dela prozesu bat ja eraikitzen, hau da, buru jabetza indartu behar da, baina buru jabetzak eraiki behar ditugu. Hau da, nik aldera horri, ez, buelta edo erantzun gonioke, eraikitzen ari gala, eta eraiki behar ditugula buru jabetza prozesu asko, e, baita, albidetuko diunak, ba, ba, bai gure gorputzen, zein gure lurraldearen eta lurraren gaineko e, ba, subirautza subira edo subira notasunaen. Eta, eta da pixkoat e, guk ba, buru feminista esateunen ba, esan nahi duen guzie, eh? <laughs> eta, bueno, ba, guain e, gero tarte eukiko igual galderetarako, Ba, zalantzak, guk ere zalantzak baditugu, ditugu, esan nahi dut hau ez da proposamen itxi bat, esperimentatzeko prozesu bat ere bada, ze dena du irabazteko, buru jabetzarekin, eta prozesu hauekin, orduan, bu, ba, bukatuko nuke esaten hori buru jabetza ere badela esperimentazio prozesu bat, edo esperimentazio prozesuak. Orduan, bueno, ba, hoxe.